Artiatzeko langile bat hil zen larun batean, lanetik etxera itzultzen ari zela. Hori dela eta elkarretaratzea egin dute gaur fabrikako langileek, LAB, ELA eta SK sindikatuek deituta. Hemen kanpoan gauz salatzeko eta solidarizatzeko gure lankide bategaz barikuen gaueko errelebotik atera zanean okin zauen istripu bat eta ez dagoia gure artean eta hori dela eta hemen gauz fabrikaren aurrean hori salatzeko. Heldu ginenean fabrikara enpresak esan noskuen aber gure gendun urten minutu bateko isialdia prest geunden egiteko eta esan gontzen baietz eta errelebo guztietan eginda ekitaldi hori.